Oskar Rodríguez Baz jauna, eskerrik asko berriz ere azpimarra etortzeagatik, Kaixo, zuei gonbiteagatik. Irakurri dut zure blogean zuk diozula alderdietako funtzionatzeko moduak urruti daudela demokratiko izatetik. Hori gertatzen zaio PS Euskadiko Ezkerrari? Bueno, ni ustez hori gertatzen zaie alderdi politiko ia guztiei, ezta? Ia dana aldatu da. Gizarte erlazioak, ekonomia erlazioak, zientzia, gure erlazioak, gure artean, baina alderdi politikoak ez dugu hainbat aldatu, azkenengo urteotan, eta horren arabera, edo hori kontutan hartuta, nik esaten dudan alderdian da aldatzen ez baldin badugu, aldatuko gaituzte. Eta nik nahiago dut aldatzea, aldatu izatea baino. Zuk esaten duzu smartphoneen garaian gaudela, eta garai horretara eraman behar direla alderdi politikoak ere neurri batean, ez? Hori da, inkestek esaten dute estatu mailan 3 arazo daudela. Krisialdi ekonomikoa, langabezia, eta 3. Alderdi politikoak. Hau da, alderdi politikok eta politika gizartean dagoen 3. arazoa da gizartearen arabera, eta ordun horregaitik esaten dut, edo aldatzen dugu, edo aldatuko gaituzte. Zure obsesioetako bat gardentasuna da. Esaten duzu alderdiak ez direla nahikoa gardenak, bai alderdi barrura begira eta bai kanpora begira, nola irakurtzen duzuzuk hori? Nire ustez, daukagun arazorik larriena da sinesgarritasun eza. Hau da, alderdi politikoetan eta nire partiduan gardentasuna egon badago, baina ez dago gardentasun edo nahi dudan gardentasun nahiko. Hau da, alderdi politikoak diru publikoarekin finantzatzen dira, eta publikoa dena ezagutu behar dugu biztanleok eta baita ere afiliatuak. Hau da, gaur teknologi berriekin eta hainbat medioekin dana jakin dezakegu, eta ordun alderdi politikoen kontuak baita ere jakin beharko genituzke, eta baita ere diru publikoarekin egiten den guztia. Adibidez, diru publikoarekin banku bat salbatzen dugu, edo diru publikoarekin enpresa batean programa bat jartzen da martxan. Nik nahi dudana da diru horren erabilera ezagutzea. Jendeari bueltatu jendearena dena. Hau da, diru publikoa jendearena da, eta jendeak ezagutu behar du diru publikoaren erabilera. Erabilera hori. Zuk zure alderdian ze puntu dira ilunenak ikusten dituzunak? Nire partiduan, ezker partiduetan eta partiduetan orokorretan. Nire ustez, gardentasun eza dago, nire ustez baita ere eztabaida demokratiko eza dago, eta baita ere parte hartze mekanismo berriak beharko genituzke. Horiek dira nire ustez 3 ildu nagusiak edo 3 arazo nagusiak dauzkagunak, bai alderdi sozialistan eta bai beste alderdietan. Baina nik defendatzen dut nire alderdiak berpiste demokratiko hori lideratzea. Beti horrela izan da, beti berpistea demokrazian eskerrak lideratu duelako herri honetan, eta nik nire partiduari hori exigitzen diot. Uste duzu zure alderdiak 7. Kongresurako aurkeztu duen organizazio aldeko edo erakunde aldeko ponentziak bermatuko duela aldaketa hori, edo dagoenean utziko du alderdi sozialista? Bueno, pasaden astean irakurri nuen errevoluzioak erreformen lehenengo pausoak direla. Hau da, errevoluzioak beti erreforma batean bukatzen dutela. Ordun, guk planteatzen ari garena, eta nik planteatzen ari dudana, halako errevoluzio txiki bat izango litzateke, eta nik nire alderdia erreformaren bidean ikusten dut. Hau da, aurrera begira. Ordun, nire gustokoa, nik ez dut konpartitzen eunekoa, baina hainbat gauza konpartitzen ditut, eta gustatzen zait hartzen ari den bidea. Ea gero konkretatzen den, ezta? Errevoluzio hori egiteko jarraitzaileak badauzkazu, Oskar Rodríguez?
Bueno, Rodríguez eta bat nirekin daude. Bueno, ez da gutxi hasteko ez dago. Bueno, gure lana alderdi mailan batez ere Araban egiten ari gaude, eta Arabatik erantzunen bila gaude arabar gizartearentzat, gerokoak. Ez dauzkagu halako pretentzioa handirik, baizik eta gure alderdia Araban konponduz, gero bestea konponduko dira, baina ez dugu nahi Obamari edo Holandi itxaron, ez dugu beraiei itxaron nahi gure alderdia arreglatzeko, bale? Zuen alderdiak Araban arreglo beharra handia dauka, esan didate kasu batzutan baita alor pertsonalera ere iritsi direla sarreak. Bueno, nik ez dakat ezer pertsonalik nire alderdikideekin. Nik daukadana da politika ezberdintasunak, eta nik defendatzen ditudanak, beste batzuk ez dituzte konpartitzen, baina ezberdintasun politikoak dira. Hau da, alderdian gardentasun gehiago eskatzea, partaidetza gehiago eskatzea, edo eztabaida demokratiko gehiago eskatzea, ez da ezer pertsonala, baizik eta politikoa da, eta nire ustez hori falta zaio nire alderdia Araban, eta horregaitik hori eskatzen dut.